Seigarren atala eta azkenean, Garazi konturatu da, han ere zela fidatzekoa. Bi kanta martxoso izan ditugu. Sagarroiren nahi dudan guztia eta Zesatek taldearen dena aldatzen da. Ezagutu nahi? Bat, bi, hiru, lau, goazen! Nahi dudan guztia, nahi dudan gauza bakarra. Nahi dudan guztia, nahi dudan gauza bakarra. Nahi dudan guztia, nahi dudan gauza bakarra. Badu erritmoa Gontzalek ez da? Sagarroi taldearen kantua da, euri ari duela diskokoa. 2001an sortu zen eta Inigo Muguruza zen abeslaria. 10 urteko ibilbidea eta 5 disko. Entzun jatorrizko bertsioa. Nahi dudan guztia, nahi dudan gauza bakarra. Nahi dudan guztia, nahi dudan gauza bakarra. Kanta martxosoa. Eta atal honetako beste abestia ere potentea. Denek flipatu egiten dute Boskoren look aldaketarekin. Dena aldatzen da. Dena aldatzen da, dena eta zerez. Dena aldatzen da. Eta norena den? Zesatek taldearena. 2009an sortu zen eta dena aldatzen da euren 6. diskoko abestia da. Izenburua, ibilita ikasten da erortzen. Euren estiloak ska, rock eta reggaea dira. Zesatek taldeak 10 urte iraun zituen. Ikusi, jatorrizko bertsioa. Azte gaina eta badakizue, kilometroak 2011ko kantua ere sortu zuten. Pauso bat eman da, zatoz kilometroak era. Urrats bat eman da, aurrik astola sortzera. Batira, hauek izan dira gaurko musika kontuak. Ea zer ekartzen digun urrengo atalak. Etorri, goazen eta gaztearen artxibora. Agur!